Kaixo, azalduko dizuet OpenShot programa nola dabilen. Hau da, programa hau da bideo ediziorako eta da programa libre bat, software librekoa. Eta gainaz euskaraz dago. Bueno, webgune honetan gaudela, lehenengo gauza, deskargatuko dugu, deskargatu, gordeko dut, deskarga zen, jakiteko nun gordetzen dudan beti. Vale, da deskargatzen denean, instalatu egingo dugu. Ondo dago, edo zein bideotxo egiteko, edo bideo tutorial bat egiteko, baliogarria da. Gauza asko dauzka, baina gaurkoan oinarrizko elementuak azalduko ditugu. Listo, deskargatu da, bi klik gainean, eta instalatzen hasiko gara. Eskatzen dit Windowsek klabea. Bueno, hasteko hizkuntza aukeratuko dugu, nik euskara jarriko dut, ondo, onartu, hurrengoa, sortu mahai gainean eskriptorioan ikur bat, eta aurrera. Bale, esango diot, irekitzeko, bestela, idaz mailan edo eskriptorioan daukazue, lasterbidea eta handik ireki. Nik orain irekitzeko esango diot. Bueno, hauxe da, OpenShot. Ben ikusten duzue, gauza asko dauzkala. Bale, lehenengo gauza, hasiko naiz, aipatzen dauden elementuak. Hemen ohiko gauza daude, proiektu berria sortzeko, ireki lehen hasitako proiektu bat, gordetzeko, fitxategiak inportatu, hautatu profila, hau aurrerago azalduko dugu, importatu proiektua, esportatu, hau ja bideoa bukatzen dudanean, hemendik bideo formatoa bukatzeko hemendik egingo dut, eta irte. Bueno, lehenengo gauza izena emango diot. Gorde proiektua, tutoriala, eta gordeko dut hortarako daukadan karpeta batean. Gorde. Hemen zer daukat? Desegin, garbitu historia eta ubespenak. Hau ere importantea da, baina ez da oinarrizkoa. Orain aurrera jarraituko dugu. Tituloak sartzeko, ikusi, bueno, hau aprobetxatuko dut, ikusi nola ikusi nahi dudan programan laneko lekua. Ikuspegia eta jarriko dut simplea. Vale? Eta agertzen zait guzti hau. Vale. Gero zer dauzkat hemen. Hau da proiektu berri bat sortzeko, ireki proiektua, gorde proiektua, atzera aurrera, hemen edukiak sartzeko. Nik nahi badut proiektuan erabiliko dudan argazki bat edo musika bat, honekin egingo dut. Hemen zehazteko nolako bideo mota nahi dudan, proiektua hasi aurretik, hemen pantalla osoan nahi badut jarri, eta hau bukatzen dudanean proiektua bideo formatoa emateko, ez OpenShot formatoa. Hau dana ikusita, orain zer daukat. Hemen daukat ona ekarriko ditut edukiak, bideoak, argazkiak eta musika. Hemen ikusteko egiten ari naizena, bideoa. Eta hemen joango naiz lerro hauetan jartzen
bideoak eta argazkiak eta bar. Vale. Hemen ikusten duzue, navegatzeko aurrera atzera, eta hemen ikusten duzue 5 pista daudela. Honekin, mugitzen dut, zein pista erabili nahi dudan. Vale, gero hemen hainbat gauza daude, baina joango gara aztertzen banaka-banaka. Lekua egokitzeko, ikusten duzu hemen daudela marratxo batzuk, hemen ere, honekin egokitu dezaket nire lekua, lanerako lekua. Bale, lehenengo gauza, ekarriko ditut, erabiliko ditudan elementuak. Hortarako esan dugu, plus honekin, eta nik esan dizuedan bezala, dauzkat, gordeta, erabiliko ditudan gauzak. Bideoak, argazkiak eta musika. Aukeratzen ditut guztiak, ireki, eta ona etortzen zaizkit. Hemen daude guztiak batera, irudiak, bideoak eta musika. Horrela egiten badut, bakarrik agertzen zaizkit bideoak, hemen audioak eta hemen irudiak. Bueno, nik nahiago dut horrela erabili, hasiko naiz izenburua jartzen. Vale? Hasteko izenburua jarriko diot. Orduan, titulua, hemen aukeratzen dut izenburu bat, hauxe bera, jarriko diot niretzako izen bat, eta gero benetan agertu behar duena izenburuan. Jarriko diot tutoriala, eta hemen OpenShot. Bueno, hemen aldatu dezaket testuaren kolorea, atzeko planoa, eta bar. Vale? Hau bakoitzak begira dezala. Letra tipo ere, gorde. Ikusten duzu hemen sortu zaidala izenburu bat. Jarriko dut, arrastratuko dut, denbora lerrora. Adibidez ona, 4. gora. Bueno, orduan badaukat hemen, ikusten da, hau konturatzen zarete, sub hau, gaizki jarri dudala. Beraz, edit eskubikoarekin emango diot gainean, editatu titulu. Eta hemen kendu behar dut, oso. Ikusten duzu nola egin dudan, ez da? Eskubikoarekin editatu. Orain, sartuko dut argazki bat. Bideo bat, beste bideo bat, eta beste argazki bat. Eta hemen guztiak pista berean doaz. Vale. Orain zer egingo dut? Musika sartu. Hemen daukat musika, audioak, eta jarriko dut hemen. Hau, nik nahi badut, honek konturatzen zarete, honekin mugitzen naiz. Ikusten da, honekin mugitzen naiz batera eta bestera. Guztira dauka, minutu bat, eta zerbait, guztira. Nahiko banu, zehaztasun gehiagorekin lan egin, honekin, ikusten duzu hurbiltzen dela. Handiago egiten da, denbora berdina da, baina handiago egiten da. Eta honekin, hango nitzake, ona. Hemen klik egin, karriko dut agona. Bueno, a ber, ze problema daukadan hemen. Jarriko dut martxan. Bideo honen soinua eta bideo honena, musika honena, gainean daude. Pentsatu bideo tutorial bat egin nahi dudala, eta orduan musika interesatzen zait, baxu egotea.
hemen lanerako leku gutxi daukat, orduan egingo dut hau, igo, eta ikusten ditut pista guztiak. Bueno, bideoari, audioari volumena jaisteko, audio aukeratu, gorrian jarrita dago, eskuinekoari eman, volumena, eta klip osoari nik egin nahi diot volumena jaitsi, jarriko dut 120 adibidez. Orduan musika gutikoa. No todo es grasa, su cola es pura fibra. Kasu batzutan nahiko dugu audioa edo bideoak moztu. Nola moztuko dugu? Imaginatu hemendik, hemen moztu nahi dudala, luzegia delako. Orduan, hemen daukat goraizak, lehenengo kokatzen dut non moztu nahi dudan, goraizak, hemen begira, konturatzen zarete, daukadala aukera duta audioa, ez, ni nahi dut bideoa moztu. Beraz, klik berriro, normalera joateko, aukeratuko dut hau, moztu, eta orain berriro klik hemen, hau kenduko dut. Aukeratzeko, klik egin eta zapalduta daukadala, aukeratzen ditut, ona. Baina audioa konturatu iristen dela, luzea dela. Orduan komeni zait hemen moztea audio pista. Berdin egingo dut, aukeratu, goraizak. Bueno, beste modu bat ere badago. Horrela gaudela, klik egiten badut, moztu daukat hemen. Mantendu bi aldeak. Vale. Edo, ezkerreko mantendu, ezkerreko aldea. Nire kasua hau izango litzake. Egingo dut biak mantendu eta hau ezabatzen dut. Listo, proiektua egina daukat orain, egin behar dudana da OpenShoteko proiektua bihurtu bideo batean. Hortarako, lehen esan bezala, klik egiten dut hemen, izena emango diot, tutoriala, eta zuzenean MP4an gordetzen dit. Esportatu, eta gogoan euki non gordetzen ari zareten. Nahi baduzu aldatu bidea, harakatu, eta joango zinateke, gordeko zenuteke, nahi duzuen beste karpeta batean. Listo, egina. Hasteko hauxe duzue. Hurrengo bideoan, ja zehaztasun gehiagorekin, gauza gehiago azalduko ditu. Agur!